Niretzat ikastolia herri ekimenez sortutako proiektu bat da. Beren sasoian da gaur egun bai euskalduntzia oinarri daukona eta nazio ikuspegia. Eta horretan lanian gabiz. Niretzako beste puntu garrantzitsuenetako bat da komunitatean parte hartzea. Argi dago, historikoki hasiera batetik gurasuak izan dizela honen motorra, batzorde ezberdinetan parte hartzen dabe, eta gupe bai, ikastola modura, herriko batzorde ezberdinetan parte hartzen dugu. Orduan, berton parte hartzea bermatzen da, eta herrian bai, etzen dizen ekimen ezberdinetan. Eta niretzat ikastoli hori da, eta bai da egunerokotasuna, ikasleak kontutan edukitzea euren iritzia bai, eta gurasuakin batera komunitate bat osatzea eta hezkuntzia bera betiko lez eraldatzen jutia. Hori da niretzat ikastolia.